Beno, zenbaki hamartarrak edo zenbaki dezimalak. Genialin egin dut aurkezpentxo bat, eta jungo gea pausoz pauso. Badakizute, bi zati dituela, zati osoa, eta zati hamartarra edo dezimala baita ere esaten diogu. Kasu honetan, 38,34. Hiru hamarreko izango litzateke, 8 unitatea, koma eta 3 hamarrena edo dezimala, eta 4 ehunena edo zentesimala. Horrela, 38,34. Zenbaki hau, beste zenbaki bat, 40,19. Zer gertatzen da zenbaki honekin? Bi unitatea da. 0 hamarrekoa. Ezkerrean jartzen ditugunak ez ditugu kontatzen. Beraz, bi. Koma, eta orain kontuz. Hau, eta hau, ez dira berdinak. Komaren ondoren bederatzia dago, hamarren. Beraz hau, 2,9 edo 2,80 da. Baina hau, 2,09 da. Ojo! Komadun zenbaki bat, bider 10 egiten dugunean, biderketa zenbakia haunditzea da. Zenbakia haundiagoa egiten dugu. Zenbat? Bider 10ek 0 bat du. Orduan, koma posizio bat mugitzen dugu eskubiruntz. Kasu honetan, 20,9. Bider 100 egiten dugunean, 2 0 dituenez, 2 posizio eskubira. 209. Beste zenbaki bat, 47,27. Bider 10, 472,7. Bider 100 baldin bada, 2 posizio. 1 eta 2. 4.727. Zer gertatzen da zatiketa egiterakoan? Zenbakia noski txikiagoa egiten dugula. 47,27, koma ezkerrera mugitzen dugu. 0 bat duela, posizio bat, ezkerrera. Honea. 4,727. Zati 10, posizio bat ezkerrera. 47,27. Zati 100, 2 0. 2 posizio, ezkerrera. Koma hemen, 4 eta 7 artean, 4,727. Beste adibide bat, zati 100. Eta zati 1000 egiten dugunean, 3. 0 dituenez, 3 posizio bat, 2 eta 3.